Nik segitu bertatik bertara ez, orain arteko 3 saioetan, bai pixka bat nengoen lekutik eta iritsi ninteken bideetatik, komunikabideetatik eta aita ere izan da 2 saiotan eta aitarekin hitz egin dut noski saioei buruz. Orduan bigarren esku hortatik edo bigarren ahotik jaso ditute saioen komentarioak eta hortik, distantzia hortatik segitu dut txapelketa orain arte. Eta gero hemendik aurrera ja uste dute lehenengo pausotik bizitzea tokatuko zaidala. Orduan iritsi zaidan inpresioetatik eta batez ere nahiago dut entzundakotik baino neure buruari begira egon. Orain arte ere nahiago izan dut neure baitan konzentratu pixka bat eta neure bersoeri begira egon. Geroan saioan sartzen zarenean txapelketan zure burua bilatu behar duzulako. Eta ongi dago txapelketako tentsioa sentitzea aurretik, baino tentsio gehiegi ere zuen akumulatu nahi Euskal Herrikoa ez delako hain pasatu zaharra, eta orduan aski lasai egon naiz orain arte. Ez, nik uste dute ikusi baino sentitu egiten dela txapelketa bat heldu baldin bada. Ez duzu zuk erabakitzen, sentitu egiten duzu zerbait barruan, esaten dizuna, pixka bat pilak kargatzea komeni zaizula, naiz asteroko saioen martxan ibili, txapelketak beste begi bat irekia eskatzen du eta beste berso molde bat hartzen duzu inkontzienteki ere, eta orduan pixka bat batez ere oinak, neurriak findu, zure bersotarako molde lasaiago hori utzi eta zorrotzago hartu zure burua, eta hori nahi gabe derrigor sentitzen dut txapelketa bat datorren bakoitzean, eta hontan ere batez ere aurkezpen ekitaldian nola izan nintzen, handik pixkat buruatzean golpe bat hartuta bezala ateratzen zara eta esaten diozu zure buruari hau ja gainean da eta eseritzeko ordua da denbora pixka bat pasatzeko buru barruko hautsak kentzen. Nik inguru hori beti esan izan dut eta ez dut baikortasun handiz ikusten. Nik ikastolan ikasi nuen txikitatik, Endaian 11 ginen klasean asko mutilak 9 eta lagun taldea ikastolako klasekoa gara. 83an ez zuen beste inork euskaraz ikasi gu ikastolan ibili ginen garaian, eta gure lagun kuadrilan euskaraz asko egiten. Eta gure adinean euskaraz egin dezaken bakarra, gure kuadrila da besteek ezakitelako. Orduan errealidade hori transportatzen baldin badut nik plano orokorrago batera, ez da sutziriak botatzeko egoera euskararen bizi iraupenari argi bat ikusi nahi dionarentzat, orain. Azkenean iristen zara konklusiora zure eskutan dagoen bakarra zeuk egintzen ezakena dela, eta besteek egingo dutela edo ez dutela egingo, baino zuk egiten duzuna zure erabakia bakarrik dela, eta orduan ez dut egoera positibismo handiz ikusten, euskararen bizi iraupena oso kolokan ikusten dute iparraldeko kostalde honetan batez ere, Lapurdiko kostalde honetan, baina uste dut norberak eginez, eragin egiten duela inguruan, eta orduan eginez eta eraginez, ingurutxoa eta espazioa pixka bat zabaltzen joatea dela, gure aukera bakarra bizi iraupen linguistiko hontarako. Ez daukat garbiegi momentu honetan bere inpaktu soziala zenbatekoa den, baina bai zer izatea nahiko nuken.
Uste dut txapelketak pixkanaka bidea eginez lortu behar duela, batetik hizkuntza komunitatea zabaltzen, gazteei eta gazte ez direnei ere hizkuntza komunitate hortako parte izateko arrazoi bat eman, batez ere hizkuntza jolasgai dela eta ez dela euskeraz egitea gure biziraupenerako erabaki politiko-linguistiko bat bakarrik, baizik eta guk bizitzeko eta ongi pasatzeko erabil genezakela euskara, eta uste dut bersoaren erakus edo lezioetako bat hori dela. Orduan nahiko nukena da hiru probintzia hauetako euskararen komunitate aski murritzari eman arnas bat, eman ilusio bat, eman bere buruarekin arrotzeko motibo bat eta ongi pasatzeko bide bat, eta aldi berean sormen bide bada bersoa eta hitzaren inguruko sormen lanari eman bide bat eta zabalpen bat eta gazteeri ilusio bat jolasteko eta sortzeko hizkuntzaren inguruan. Orduan oso gauza abstraktuak dira eta txapelketa askoz konkretuagoa da, baino bere inpaktu soziala albezain zabala izateak uste dut nire baitan fundamentu hori duela bere funtzioetan. Odei oso bersolari fina da, eta batez ere bersolari fina da oso persona fina delako. Nik suertea izan dut Odei aski txikitatik edo gaztetatik ezagutzeko eta ikusi dut bere bilakaera bersolari bezala. Eta Odeik egin duen bilakaera guztia izan da batetik hizkuntza oso fin eta zorrotz erabiltzen du, eta nahiko begi belarri erneko persona da, eta orduan Odeik badu bertute bat edo fakultate bat beti ez dena aurkitzen personengan, eta da uste dut beti ikasteko eta aurreratzeko gaitasuna duela. Eta Odeik urtez urte, txapelketaz txapelketa, emaitzak emaitza izan da ere, uste dut beti aurreraka doan persona bat dela, eta aurrera bide hori nik neuk ez dakit norainokoa izan daiteken, baina mugarik ez diot ikusten. Orain, bersolari oso fina da, oso persona fina delako. Xumai bere aspalditik ezagutzen dugu elkar, eta lagun bezala eta bersolari bezala aspaldi umetatik ezagutzen dugu elkar. Eta Xumaik uste dute oso bersoa goitik bera xuxen eramaten duen persona dela, eta izan dezaken ñabardura edo bere bersoaren ahulgunetxo bakarra izan daiteke, askotan bersoaren eraman ikusgarri horri zaila da neurri hortako bukaera bat aurkitzen, eta batzutan bersoaren pisua gure berso logikan ohituta ez dela hain bukaeran egoten, baizik eta berso osoan eta hasiera aldera batzutan. Baina Xumaik bezin zuzen bersoa goitik bera eramaten duenik ez dago asko iparraldean, eta Euskal Herrian ere ez hainbeste, eta uste dute Xumaik berea ematen duenean, Xumairen bersoa hartu eta entzuteko eta irakurtzeko atsegina izaten dela. Eneritze uste dut indarra handiko bersolaria dela, enpeinu osoan ikusten dut gainera txapelketa honetan, eta uste dut indar horrek lagundu diezaiokela bersotan orain arte egin duena, baina are gehiago egiten, eta nintzen izan ni kanporaketan, baina oso oihartzun onak iritsi zaizkite bere saio hartatik, eta uste dut Eneritzek atera dezakela aurtengo txapelketa honetan, orain arte ikusi dugun, baino Eneritz are hobe bat, nahiz eta orain arte nik txarra ez dudan ikusi izan, eta ondo ikusi izan dut, baino ikusten dut inoiz, baino indar eta enpeño gehiagorekin. Eki ez dut asko entzuteko aukerarik izan, eta ia azkenengo txapelketako finalean duela 2 urte
entzun nuen eta geroztik ezagit berriz entzun dudan, baina orduko oroitzapenetik bakarrik hitz egin nezake. Eta orduan behar bada sorpresatxoa izan zen niretzat finalean sartzea, baina gero finalean uste dut finaleko neurri ona eman zuela eta orduan berriz ere finaleko atea problemari gabe jo lezaken bertsolaria dela. Gilen ere eki bezala ez dute hain hurbiletik ezagutu izan eta bersotan ere ez dut hainbeste segitu, baina Gilen iritsi den lekura iritsi baldin bada eta finalerdietatik aurrera egiteko aukera uste dute izan lezakela. Bersotan aski fin entzun izan dut, eta nik uste dute egun ona baldin badu Gilen saio polita egin dezakela eta hori finaleko txartel baten sinonimo izan daitekela. Jende bat joan daiteke behar bada herri urratsera etortzen den bezala iparraldeko zenbait eta hegoaldekoak gehiago kasu honetan militantzi puntu batekin iparraldeko txapelketa segitzera, baina uste dute gozatzeko aukeragatik ere militantzia ahaztuta etorri daitekela txapelketako saioa ikustera, eta uste dut finalerdia izan daitekela horren erakusgarri, eta orduan datorren jendeari nik esango nioke etor dadila lasai eseri eta entzutera, eta pentsatzen dudala une goxo eta atsegin bat pasa dezakela, eta gainera bere kontzientziari Euskal Herri eta iparraldeko euskal hizkuntza komunitate honen alde zerbait egin duela sinestarazi nahi badio, hori ere izango du sari.